The revolution will not be televised. Tira handik eta tira hemendik, kirrikilun karrikilun, harria mugitzea lortu dugu. Urtarrilaren 9an, Bilbon eta Baionan, mugi daitezen harriak, Euskal presoak Euskal Herrira. Guztion artean, guztiok batera harriak mugituaraziko ditugu. Urtarrilaren 9an, Bilbon eta Baionan, mugi daitezen harriak, Euskal presoak Euskal Herrira. Zulatu, apurtu, baztertu, kendu, mailukatu, zizelkatu, mugitu edo tira. Mugi daitezen harriak. Euskal presoak Euskal Herrira. Urtarrilaren 9an, Bilbon eta Baionan.